Oiana Barela naiz, eta osteopatian eta dantzan lan egiten dut. Sortu dut investigazio bat, proiektu bat, biak batzen direnak. Te voy a decir que muevas la clavícula y el esternón como estructura ósea. Proiektua Kaminate Gorputz Kondairak deitzen da, eta osasunan daukaten ezagueratik gauza batzuk ekarri ditut dantzara. Hau da, osteopatiako ezagueratik hartu ditut gauza batzuk dantzara aplikatzeko. Osteopatia osasuna mugimenduan ulertzen du. Ez? Hau da, nik blokeo bat baldin badut gorputzean, blokeo hori juteko edo ekilibratzeko mugimendua ematen diot gorputzari eta askatu egiten da. Hasi nintzen investigatzen dantzariekin. Adibidez, femur baten mugimendua, muskulatura baten mugimendua, bizteren mugimendua. Lortu dut ekartzea hori dantzara eta oinarrizko mugimendura jutea, hau da, mugimendu naturalera jutea. Gorputza daukan mugimendu naturalera. Hemen ikusten da mugimendua dela hau. Oinarrizko mugimendua hau izango litzateke. Dantzariok patroi batzuk dauzkagu, mugimendu patroi batzuk dauzkagu, batzuk tradizioan oinarritzen gera, beste batzuk garaikidean, beste batzuk hip-hopian. Eta da, nondik sortzen diran, mugimendu horiek arakatzea. Estruktura guztiak entzuten ditugu, eta hortik sortzen den mugimendutikan, eraikitzen dugu koreografia bat, solo bat, improvisazio bat. Nik esaten diet entzuteko estruktura bat. Hau da, gaur landu duguna adibidez izan da oksipitala eta sakroa. Beraiek entzuten dute daukaten mugimendu naturala eta horrazten dira mugitzen. Normalean begi itxiekin eta musikarik gabe. Eta hortikan musika jartzen didanean, hasten dira improvisatzen eta mugimendu natural hori erabiltzen. Ahora mete el trapecio y el pectoral mayor. Sí. Muskulatura. Nik emozioak gorputz fisikoan ikusten ditut. Hau da, osteopatiak gorputza osotasunean tratatzen du. Beraz, landu dugun bezala, bizteretan ikusi ditugu emozioak. Adibidez, gibelean sortzen diren patroiak eta mugimenduak dira indarrezkoak, haserrea, apatia, mugimendu eza. Giltzurrunetan ikusten da apoio bat, bildurra, aurrera egiteko nahia eta ez. Bizteretan ikusten dira batez ere emozioiek. Oso lokalizatutak ditugu fisikoan. Orain sartuko dugu biztera bat, pulmones. Birikak entzungo ditu. Escucha primero. Ez da terapeutikoa. Terapeutikoa izan daiteke, baina da gorputza osotasunez entzutea. Eta jakitea eta konstiente egitea nola dan gure gorputza mugimenduan. Artikulazioan mugimendua sutilagoa da. Mete muskulatura,
Diferentzia impulsoa izan daiteke, indarra, ikusten da, artikulazioak kalidade bat ematen dula, muskulatura sartzen badugu beste kalidade bat, eta bistera sartzen badugu beste kalidade bat gehi emozioa. Baina nik uste dut entrenamendu honekin jo dudala nahi dudan lana egitea. ¿Qué emoción has sentido? Paz.